Gaur arratsaldeko hitzaldia izango da IKT joeren inguruan, aztertuko ditugu hemendik 5 urtera zertan suposatzen den ikastetxe guztietan edo Europa mailako informe bat pixka bat abiapuntu bezala hartuta, ikusiko dugu zertan ibili beharko genuken, zertan ari garen, ikusi zein den gure argazkitxoa, eta batez ere aipatuko ditugu irakasleen kompetentzia digitalen garrantzia, eta hori oso puntu importantea da. Hezkuntza eta teknologia berriak eskutik helduta joan behar direla, ez dago inungo zalantzarik, Gaur egun ez dut imaginatzen eskola bat, gaur 21. mendeari dagokion, kompetentzia guztiez osatuta ez badago, eta besteak beste kompetentzia horiek digitalak izan behar dute, Orduan ikateak ezinbestekoak dira txertatzea baino gehiago eguneroko jardunean erabiltzea, eta beti ez txertatzearren edo modan dagoelako edo sare sozialen kasuan adibidez, badakit bazabiltzatela zuek ere sare sozialen kontuan eta horrela, ez da modan dagoelako, beste aukera batzuk eskaintzen dizkigutelako, eta orduan nahi gustatuko litzaidake baita aukera horien inguruan web 2.0, sareak, sare sozialak, baliabide digitalek eskaintzen dizkiguten aukera guzti horiei buruz hitz egitea. Agur bero bat telebistako ikusle guztiei, eta horrek esan nahi du baita Artibai ikastetxeko guraso komunitate osoari, ikasle, irakasle guztiei. Eta espero dut hitzaldiak argi pixka bat, ez iluntasuna baizik argi pixka bat ematea, gaur egun teknologia berriak askotan mehatxu bezala ikusten dira, eta nik garbi daukat, eta erabat konbentzituta eta sinetsita nago, abantaila asko ere badituztela. Orduan, arriskuak hartu, neurrian, ondo aztertu, ondo bideratu, eta batez ere etekina atera, ematen dauzkagun, klik batera dauzkagun aukera guztiei.